Kaixo kazetaguneko lagunak, ongi etorri gure kanalera. Gaur tutorial oso erabilgarria dakarkizuet argazkizale eta bidaiari guztientzat. Instagram argazki inspirazio iturri gisa nola erabili ikusiko dugu. Az gaitezen. Instagram ireki eta bilaketa atalera joango gara. Hemen goian nahi dugun helmuga sartuko dugu. Adibidez, ni Islandiarako bidaia bat prestatzen ari naiz. Beraz, Islandia idatziko dut eta bilatzeari emango diot. Argazki batzuk agertzen zaizkit, baina lekuen sailera joango naiz. Toki horretako hainbat puntu dituen zerrenda bat agertuko zaigu, eta nahi duguna aukeratuko dugu. Ikusten dugunez, uharte osoko irudi asko agertzen zaizkigu, baina nik kokapen zehatzaigoa izatea nahi dut. Horretarako bilaketa itxi eta mapa handituko dut. Mapan zehar mugi naiteke, eta gutxi gorabehera nik nahi dudan tokian eremu honetan bilatu emango diot. Puntu interesgarrienak dituzten zirkulu batzuk agertuko dira, eta leku bakoitza ikus dezakegu. Arreta gehien pizten diguten irudiak arakatuko ditugu, tokiei, angeluei eta estiloei erreparatuz, eta gehien gustatzen zaizkigun argitalpenak gordeko ditugu. Argazki azpiko ikono hau klikatuz. Karpeta bat ere egin dezakegu argazki guztiak ordenatuta edukitzeko. Gure argazkiak ateratzeko lekua bisitatzea besterik ez zaigu geratzen. Ziurtatu, tokira garaiz iristea jendetzarik ez izateko. Espero dut aholku hauek lagungarriak izango zaizkizula udako oporretan argazki harrigarriak ateratzeko. Bideo hau gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta gure kanalean harpidetzea. Hurrengora arte.